sare herritarra plataformak nahi behat izketan. Euskal preso eta ieselarien egoera zein ote den jakin nahi nuke egoera hontan koronavirus delata gauzek okerrera egin baito dudik ez da hoten entzat. Zesanik ez, espetxe barrutan zein egoera da eta saren irakurketare egin nahi nuke gurekin da Mikel Mundina. No, Mikel, ongi etorri? Bai, bai, eskarrik asko. Zer moduza? Bueno, ba, ongi esan barko, ez, egoera honetara ohitzen eta nolabait ere, ba, txarrenari onena atereaz, esan genezake. Txarrenari, hori ere, batek bineo gehiok esan digu, altxasukoen kantuk dion bezala, xe, txarrenari onena atera nahien, nik ez dakitena da, espetxe barrenen txarrenari onena ateratzeko aukerak izanen dien, baino zenbatetaraino izanen den hori. Zein da egoera, Mikel, zein informazio duzue? Bueno, ba, egia esan, egoera orokorrak kezkagarria baldin bada, ba, are gehiago espetxean, ez? Aretak kezkagarriago espetxean, ez? Gu nolabait hemen kanpoan, orain sentitzen ari gara benetan etxean egotea behartua gauden honetan, ba, preso, kakotxen artean egotea zer den, ez? Eguneroko itxialdia zer den ezagutzen ari gara nolabait. Eta alde horretatik, igual, pozgarria eta igual eskertzekoa da ikustea nola larrialdi egoera honek sortu duen nolabaiteko empatia bat edo, ba, kartzeletan biziden egoerarekiko kezka bat edo sortu edalako, ez? Jende eta eragile askorengan. Hala ere, oker gauden ikuste, pentsatzen baldin badugu, ba, nolabait ere berrogei aldi honek gure bizimodua eta preso daudenena nolabait ere arrakala hori estutzen duela, ez? Uste dugu kontrakoa, ez? Azken batean, konfinamenduak presoen bizimodua gurea baino gehiago okertu duela, ez? Arrakala beraz haunditu eginda, ez? Orokorrean arrakala hori haunditu eginda, ez? Egoera ez da bat ere ona esan bezala, ez da xamurre, eta areta gehiago espetxe barrenetan. Edoze modutan eta saretik, ze irakurketa egiten duzuen momentu hontan? Bueno, guk egiten dugun irakurketa nola bai da hori, ez? Azken batean orain gainetik bai, eta guztiaren gainetik gogorazi behar duguna da espetxean dauden pertsonek ere prebentzio eta babes neurri guztiak hartzeko eskubidea daukatela, ez? Guk kanpoan daukagun bezala, ez? Osasunaren eskubidea guztiontzako dela eta barruan daudenentzako baita ere, ez? Eta bueno, azken batean eskubide guzti horiek bermatu behar dira eta ikusten dugu espetxeak ez dituela baldintzarik horretarako, ez? Duela gutxi pasaren astean esaten genuen nola baitere larriki gaixuri dauden presoengan eta 70 urte baino gehiago dauden presoengan jarri beharra zegoela arreta eta egin beharra zeudela nola baitere erabaki batzuk hartu behar zirela. Eta bueno, orokorrean ikusten ari garena da espetxe instituzioak edo hartzen ari direla erabakiak edo hartzen ari direla neurri batzu, baina neurri horiek beti ere direla kartzelak gehiago itxi edo gehiago isolatzeko eta azken batean presoak gehiago isolatu eta kaltetzeko hartzen ari direla erabaki horiek, ez? Uste dugu beste norabide batean hartu behar dela erabakiak, ez? Eta azken batean presoen osasuna eta zaintza lehenetsiko dituen norabide horretan hartu behar direla. Eta momentu honetan ikusten ari garenagatik ba ez dugu hori ikusten, ez? Azken batean lehen esandakoa, baina larriki gaixuri dauden presoen afera momentu honetan konpontzen ez baldin bada, bernoiz konpondu behar dugun, ez? Eta 70 urtetik gorako presoena ere bai, ez baldin bada orain konpontzen, noiz konpondu behar dugu, ez? Guretzako egoerak larriak dira eta neurri zehatz batzuk hartu daitezke legeak berak ere hala diolako, ez? Pentsa, askotan eta aipatu izan duzu eta salatu izan du da, ez da? Egoera kakotxen artean esan du normal baten eta eri edo gaixo dauden presoen egoera zein izan du den eta zein den espetxe barrenen askotan salatu izan du da Euskal Herrin, besteak beste, bueno, ba, ez dut imaginatzen, baina kasu hontan pentsatze arriskun egon daitezken, zera, Mikel? Hori da, azken batean kontutan hartu dezagun espetxeak, bueno, eta azkenean ni beti konparazio egiten dut gu barruan gauden, kanpoan gauden jendearekin, ez? Guk 40 aldian nolabait ere denbora jakin batekoa dela badakigu, luzatu daitekeela, baina badakigu pasatuko dela, ez? Baina espetxean konfinaturik kakotxen artean dauden guztiontzako ba bizitzaren parte, beraien bizitzaren parte handi bat hartzen ari da egoera horrek, ez? Eta gu etxean konfinaturik gaude, gehienok maite dugun jendearekin harremanetan gaude nolabait esateko, eta presoak aldiz ba gehien maite duten hoiekiko harremana ere bortizki eta ankerki moztu zaie, ez? Ba bisitak kendu zaizkie, bakar soilik momentu honetan dei batzuk dituzte, 8 dei egin zituzten orain arte eta 12 deietara luzatu diete euskal presoei deiak,
egunkaririk ezin dute jaso, gutunik ezin dute jaso, egoera honek sortu dituen gauzengatik. Azken batean, gu hemen kanpoan zainduko gaituzten jendearekin gaude, ez? Eta presoak aldiz kontrakoa, ez? Nolabait ere egitura eta zaintzaile, nolabait ere tratu txarra etengabe ematen duen egitura baten pean daude presoak, ez? Gu ingurune seguru batean gaude, berez virusetatik urrun egon gaitezke, virusetatik urrun egon gaitezke, baina kartzeletan osasunari kalte egiten dioten gune ankerra dira, ez? Higiene eskasa dago, gaixotasun ugari daude, egoera normalizatu batean ere bai, beldurgarria da kartzeletan dagoen ikortasun tasa, ez? Hori hola esanik, ba, benetan kezkagarria da guretzako presoen egoera momentu honetan, eta egia da, zenbait lekutan esaten ari direla, neurriak hartu behar direla, espetxe barruan, gertatu daitekenari begira, baina momentu oraindik esan bezala ez ditugu ikusi zentzu batean, bakar, norabide bakar batean besterik, eta hori da, nolabait ere, presoa gehiago isolatu eta gehiago kaltetzeko nolabait hartu direla orain artekoak. Tira, eta, bueno, bada gero beste ez duk aipatu dozo, azkenen gu gutxi asko, eta orokorren matxe dugun jendekin gaude, edo, eta, bueno, urrutixo balin badaudera harremanetan, eta ziurre eta segura den gure nolabaitxe esparrutan, ez da? Gero beda beste kontu bat, psikologikoki, pentsatzen dut, Mikel, beraiek beren zigetan, psikologikoki, batetik bai, beraiek bizitzen nahi den hori guzi, eta beldurre izan dezakean kezka eta beldur hori, bino bestetik, beren etxetan edo beren familikoek nola dauden eta zenba holako, bueno, murriztu edo hainbat murriztu baitizkie eta bai eskutitzek bai dena delakoak naiz eta telefono horri izan psikologiko kire larria izan bai, da. Hori da, osea, gu beti ni beti konparazioa egiten dut, ez? Gu nola gauden? Ba, orduan eta okerrago daudela beraiek, ez? Guk kezka baldin badaukagu gure urkoengatik, gure ingurukoengatik, batera kontu hainbat eta hainbat kilometrotara dauden preso hoiek nolako kezka izango duten haien sendiekiko, haien lagunekiko, ez? Horregatik, ni beti gustatzen zait konparazio hori egitea ikusteko nolako arrakala handia dagoen barruan dagoen preso baten artean edo pertsona baten artean eta kanpoan gaudenon artean, ez? Ikusi besterik ez dago, gu hemen kanpoan gaude eta tresna eta aukera pila bat ditugu etxean egona batik ere, ez? Interneta, Netflixa, mugikorrak, presoek ez dute alakorik besteekin kanpoko jendearekin harremanik izateko, ez? Ziegatik kanpo egiten dituzten ekintzak incluso murriztu ere egin zaizki, ez? Eskola jarduerak eta holako kontuak hori ere murriztu egin zaie, ordan erabateko harremana beraiek ere bai galdua dute momentu honetan kalearekin, ez? Horrek sortzen duen, psikologikoki sortzen duen galera hori eta sortzen duen kezka hori, ba atera kontu nolakoa da, ez? Bueno, hor, eunotan irakurtzen ginen besteak beste, hor, esate baterako, herrialde katalanetan, Katalunian, eta hor, bueno, mai gainen duela, ia, preso dituen agintari edo politikari launek, etxera bialote ditzazkean konfinamentu egitea, hemen olakoik ez da entzuten? Hori da, olako neurririk ez da entzuten, ez? Bai, Frantzian ere entzun izan dugu, 5.000 preso bai. Kaleratuko dituztela, bai, 5.000 preso kaleratuko dituztela, baina Euskal Herritarrak ez, ez. Hori da, hori zen. Hori bai, azpimarratu darra dago, ez? Uh-huh. Azken batean, guretzako eta labur bilduz, espetxetako egungo egoera kezkagarri horri aurre egiteko, beste neurri batzuk hartu behar ditu estatuek, ez? Eta bai, Espainiako eta bai, Frantziako agintariek, prebentzio eta babesa bermatzeko neurriak hartu behar dituzte espetxeetan, hori lehenengo gauza, ez? Presoen integritatea eta osasuna nola bitere batzeko. Eta horren arira, pues, guk premiaz eskatzen ditugun kontuak, ez? Alde bat, lehen aipatu dudan bezala, larriki gaixuri dauden presoen askatasuna, 70 urte baino gehiago dituzten presoen askatasuna, eta nola baitere, baldintzapeko askatasuna lortzeko aukera duten presoen berehalako askatasuna ere eman beharrakoa da. Legeak hala diolako, eta aukera badaudelako horretarako, ez? Eta gero, gizartearekin eta kalearekin nolabait ere harreman hori ez galtzeko, mugatu beharrean, 8-12 dei hoietara mugatu beharrean, ikuste dut, espetxe zaintzak, ba, bideodeiak edo bideokonferentziak edo olako sistemak ere jarri barko lituzkela martxan, ba, nolabait ere presoak bere familiarekin eta bere lagunekin harreman hori mantendu alizateko, ez? Agintari politiko edo alderdi desberdinek honen ingurun ere nahiko isilik ikusten die oro har Mikel.
Bai, osea, ematen du kanpoan dagoela arazoa eta barruan beti ikusiezina gertatzen direla holako kontuak, ez? Horretarako gure lana ere hori bada, ez? Gure lana da barruan dagoen egoera hori gizarteratzea, jendea sentsibilizatzea, jendea empatizatzea barruan dagoen egoera latz horrekin eta benetan guk ere hemen egin dezakegula dexente, ba nolabait ere barruan espetxean dagoen egoera hori salatzeko eta nolabait ere gizarteak ere bai horren jabe izanik ba kontuak eskatzeko baita ere eskatu zaizkienari, ez? Tira, ba egoera hoixe da besteak beste. Bukatzeko, ez dakit bueno, mezun bat zeo zer azpimarratu nahi duzun Mikel? Bueno, batetik igual bukatzeko gogoratu igual, ez? Nik orain dela ez dakit pasaren astean, orain dela bi aste hau oraindikan hasi baino lehen haunditzen eta egoera hau pixkate larritzen hasi baino lehen, nola barne ministro jaunak, Marlaskak nola esaten zuen, ba, Espainiako espetxean nola bitere munduko honenen artean zeudela baloratuak, ez? Eta, bueno, nik erantzungo niokena zan, munduan zehar leku askotan ematen ari direla pausuak egoera honen aurruan, eta esaterako, ez? Holandan okerrez balimanago, 23 espetxe itxi dituzte azkeneko bi urteetan, ez? Noruegan, 200-en bat preso askatu dituztela entzun duen pasaden astean. Iranen, ez dakit zenbat mila askatu dituztela virusaren aitzakipean, ez? Eta beste hainbat neurri hartzen ari direla munduan zehar, ez? Nik esango niokena zan, espetxeriko honena, ba, desagertzen den espetxe gura dela, ez? Eta benetan, nahi balin badugu, barruan dauden, espetxetan dauden, pertsona guzti horiek bergizarteratu nahi balin baditugu, espetxeak aldatu beharko direla, eta espetxeak joan beharko direla desagertzeko norabide horretan, ez? Hori batetik eta bestetik, bueno, sareren izenen ere bai, gure besarka da, gure elkartasuna eta gure maitasuna senide guztientzako, eta indarra elkartasuna eta maitasun hori ere bai, ba, Espainiar eta Frantziar estatuan dauden herritar guztientzako, ez? Zaindu gaitezen denok eta zaindu ditzagun baita ere, ba, espetxean dauden guzti horiek. Mikel Mundiñano, Sare Herritar Plataforma, eskarrik asko, zaintzatia zure eta berriz arte. Vale, Berdin, eskerrik asko.